Kaixo, Garazinez eta azalpen bideo hau egingo dut tutorearen lanbide gaitasunak identifikatu eta deskribatu ahal izateko. Tutoren gaitasunen artean lotura bat egitea ikasleekin, pertsona gisa, eta puntu indartsu eta ahulak ezagutu beharko ditu. Hortaz gain, komunikaziorako gaitasuna erakutsi beharko du, ikasle eta gainontzeko irakasleengan, eta talde kohesioa lortzea izango du helburu. Elkar laguntza, inorrezo aztertuz eta besteekiko errespetua adieraziz. Hortaz gain, justiziaren kontzeptua ezinbestekoa izango da, eta gauza negatiboak nola aldatu ikuspegi positiboaren adierazpena ezarriz. Funtzio koordinatzailea ere izango du, batez ere gurasoekin eta kudeaketa dinamikak mantenduz. Eta hortaz gain, aniztasunaren trataera ezinbestekoa izango da ikasle guztiekiko.